Patrizia Biteli, Euskal Herri guztia, ongi etorri berriro ere txorienera. Orain musika sartu beharko zan, eta Patrizia Biteli, bitu ni antzarretan. Mendikate honek lotuta, zure zauria nirea. Bueno, ongi etorri txorienera, beste behin hemen gauz. Ohitura txarrak ez ditugu galdu, jarraitzen dugu lehen bezala... Bueno, txarto abesten. Txarto abesten, humore bereziarekin, noski, saiatzen gara txiste honak egiten, baina tarteka horrelako... Ze ostra, humore oso nada. Ba, eta beti gainera kosinatzeko prest eta aurten be ekartzen dutzu dugu errezeta goxo osasuntxu pila bat. Pila bat. Hau, justu iritsi da. Erbiarekin hasiko naiz, eta erbia, bueno, azken momentuan errapatu. Ba, hori ere. A ber, Patria, hau benetan, lantalde guztiaren partez, ez izan guri horrela tensioan, iritsiko etezaren etxet, oporretatik baiero ez. Bueno, atzo, atzaldeko bostetan, baina gaur, hemen hau, puntual. Ietelak hacemos. Oso ondo. Da, erbisa besta ez da heldu ya, edo? Erbisa, betu, bi aste, ez da dola mazkit, eskari honekin erbia eskatu nuen, harakina egia da, nik harakina eskatu nion, eta harakinak esan zian, betu, nik erbia ezin dizu lortu, baina pare bat kontaktu pasako izkizut, eta ari eskatu. Eskatu nien, baina gizo, transportistak udan pixkat ibiltzen dira horrela, ereneun deitu ziaten, transportistak zure erbia galdu indute. Galdu indute. Iez egin dilero, zer. Eskerrak, egun hortan deitu nila besteati, eta atzo iritsi izan, eta, bueno, ja ekarri behar izan du marinatuta, berez, bueno, nahi nuen erakustea ze tamainokoa da. Orduan, akaso gaur, kosina biosuna, erbia da? Erbia da. Zela nervioso. Erbia, eta kolorean nabaritzen da, bera. Hau, eukin dut, ontzen ardoarekin, eta kolore iluna hartzen du, baina ala ere, atzo antzeko kolorea zeukan. Bai? Bai. Bueno, prozedura azalduko dizuet, ohitura horiek ez ditugu galduko, beti, errezeta bat hasi baino lehen azaldu ingo du, lako laburpen txiki bat ingo du, eta gaurkoan, horrela, erbia indudana da, zatia hundita moztu, eta gero ontzen jarri dut ardoarekin, porruarekin, kipularekin, azena horiekin, baratxu horiarekin, berakatzatal batzuekin, eta piperbeltz ale batzuekin. Hori eta lau ordu konbenia izatea. Iragazingo dugu, gorrituko ditugu erbia talak, hortan botako dugu kipula eta hemengo barazki guzti horiek, gero ardoa ere botako diogu, patxarra botako diogu, utziko dugu ordu bete, ero 2 orduz egiten, eta ero erbia saltza iragazi, eta, bueno, eiza da. Eta Patri txorine etorri danean hemen zerbait usain dut, esan du, ze usai fuertea. Usaina potentia da, nik bentsata dut, lehengo programa holan hasteko, bueno, energiakin bentsat hasiko, ez? Ez da holan udalako errezeta freskotxo bat, baina oso goxu egongo da, hori, ziur. Atzo jendeak galdetzen zian, nola azten hasiko zuen txorine ensalada batekin, erolan udanea ikasiko olako zerbait tropikala, ez, erbia. Bueno. Danako lekua badau. Hauek, mira, zer dauzkat? Hemen sartuta, ja. Kipula, zenarioa, proba dana txiki inda, erbia moztuta, hemen daugat ereinotza, nahi izan eskero eskaia sartu, erromeroa, nahi duzuen olako espezia zue jarri, eta hau eta lau orduz, esan dakoa. Balaude batzuk, eta hau nik egiten dut eizarekin orokorrean, berdin da erbia izan, zein basurdea izan, zein orkatza izan, zein dena dakoa. Hoi nik entzun die batzuei, eta egiten dutela uretan. Uretan sartu? Uretan sartu eta labor. Eta indarrak entzeko. Oiaskoak entaitzen da esnetan sartu, gero egoteko askoz behixua bia. Eizari egia da iten zaio lau, gehien bat indarrak entzeko, ze oso fuertia, aragi fuertia dira, eta honekin iten dituguna pixkat ondu, eta, bueno, orduan, hau, ardoa ingo duguna da hori, lurruntzen jarriko du. Galdera bat gure txorienetarrentzako, ez badaue erbia topatzen, edo zuri muruan pasaten bagatzu igual erbiak, iesi itxen dauela, untxixakin itxeko aukeria badau. Baina untxiakin ez dauka zentzurik marina edatzea hoitea. Einalda. Baina ez dauka zentzurik. Azkenean hau egiten da pixkat indarra jisteko, ez? Eizak daukan zapore hori eta gaina bere haragiak eta pixkat biguntzeko. Egin alda, marinatu ingo nuke, 24 ordu beharrean, agian 12 ordukin nahikoa izango lak, baina froa intzazue, txarra ez da gongo, Eta denbora aldetik eta bebai berdin. Ez, erbiak esan dakoa, ia gehiago hurbilduko gara 2 ordutara ordu betera baino. Eta untxia nik etxean 45 minutu ordu betean, normalean untxia 2 egoten da. Ez da berdina, baserriko untxi bat,
ero saltzen dizkiguten untxiak egon direnak geldi holan kaiola batean. Horrek ez dago giharrak entrenago da horrek ez da behin esebez. Hori normalian oiuan moduan nabaritzen da. Baserriko untxi bat aske izan ba. Egia esan untxia nik uste dut baserrian aske izaten dutenak gutxi daude. Seguro harrapaten behar dori. Bai, ez da. Nik irakurri dute, untxiek itxen dauela korrika, 40 kilometro orduko, eta erbiek 60. Bai. Hoi da karreri hori, Eta nola nabaritzen dan zein dan arra eta zein emia, erbietan? Hori ez dakit. Emiak korri gazten danean, belarriak atzea botatzen omen ditu. Bai. Eta harrak zuzen. Bitxo. Hori ikasi du gaur. Horrekin dakit, orduan, zuen bendin jute zatenean da, normalen, ebroti, bera hemen erbia hemengo terreno ez aizku. Egusten bauzu bat korrik eta, berata, hori emia da. Nik gauza bat ikasi dut, erbixena be bai. La leche. Superprofesional. Nik gauza bat ikasi dut, erbixena, eta zu erbixa izaten bazinen, pentsa dut ondo ugalduko zekela. Beitxo, ugaltzeko bakitzu zela nitzen daben. Kontatu da, Patricia Viteli, mesedez. Emiek eitzen daut korrika. Orduan, arrek itxen badaue, hainbeste korrika euren moruen, borrek bizkorrenak guztetan gaki. Eta bizkorrenak geixa ugaltzen dira. Orduan, zigor bakitzu, txilo eta ikusten dozuenean, nola ibiltzen dan korrika da holan, erbi ona izango zinen. Bai, ze azkenean, espezia, hori beti izan da, Patricia, gu ere bikotekidea bilatzen nahi gainean, esaten zan gare batean, ez? Aproposena. Titi handiak izatia, esaten zan horrek, ez, baina ez nea ematen duelako. Zentzu, nire semeak ondo elikatuko dituen seinale, ero gizona ikusten zan, indartzu ero gihartzu izatea, eta hau, istari hona izango da, ez dakit, lane asko ingo du, ero ekarriko diago, eta horretan bebaita, neska fijatuko zatea ez, gorputz lirain eta ero garai batean gaur egun, gehiago estetika kontua, baina sasoi batean, supera oinala eundaka eta milaka urte, ikusten norbait gihartzu ero esango zuen, ostra, honek bufaloak ostika akatu behar ditu. Ekazten zen zigor bezalako bat, eta honen zekarriko. Honek ekarriko izi, letxua pixat, eta holaxe, eta fruta, zuaitz eta igokoa. Bueno, edo bestiak izatzen dauena, ondo kozinauko dauen norbait. Hemen, txorienen. Ontxe konektau dienak, gure ETB-ra, txoriene bueltan da, ikusten dozu, hau desta errepikapena programa berrixa da. Dana itzultzen da, ez da? Gainera ontxe modan dau. Bai. Friends itzuli da, txorieneko bigarren deboraldia Patricia Vitelirekin eta Zibor Iturriterekin bueltatu da. Bai. Goenkalea kaso bueltatuko da. Bai. Batek daki. Ximurrak bueltatu dira, ximurrak eramaten dira gaur egun. Ximurrak eramaten dira? Nik zer zango dut ba. Bueno, eta erbia eta untxien arteko bai desberdintxasunak eta badauze, ez die animali berdina. Nik pentsatzen hauen baietz bat azala etxien aukitakoa da bestia dela aske bizitzen dana. Lehengusuak ez, baina ez da berdina da, ardixa eta hauntzan konparatzea moruan, ez? Familixa berdinekoa die, baina animalixa desberdina da. Orduan, erbixak aske bizidie, eta untxixak bizidie olako zulotan, da holan itxen daue lo. Orduan, hori bebai badau hor desberdintxasuna. Erbiak be, haundixabak izaten di, ez? Bai, erbia tamainoan, hau egiala, hemen erbi erdia dago, eta konparaketa bat iteko, iztarra, kriston pusketak zeuden, iztarra eta mosteko garaian kosta. Tiroa zeukan, saietzean, orduan izatutako erbia izan da hau, eta esan dagoa bat esaten da, mendian bizidean untxiak eta hauen, untxiak mendian bizidean zuloetan bizidira, eta hauek olako tontortxoetan erbia gaueko animalia bada, oza, gauean da ibiltzen da, eta gehiemat korri asko zeratik egiten du, bere etxaia hundiena, arranoak, ontza baita, eta gero otxoak, eta horrelako, orduan, hoiegan dik ies egiteko. Ies eitzeko? Naita nahi ez. Zure transportizatik eta bai ies eitzeko, itxena korrika? Bai, izoztu etorri zan ba. Hemen ingo duguna da, ardoa, eukin duguna marinatzen, ez du botako, hau erabil ingo dugu. Hemen eukin dugu lurruntzen, oin, nola, izan duenez, hemen gordinarekin, aragi gordinarekin egon denez, apar pixka botako dugu, zikina botako dugu, apar hori kendu ingo dugu, eta 10 minutuz murrizten utziko. Eta zengo dugu, hemen, ataitut gure erbi atalak, kipula eta zenarioa eta barazkiak hemen aparte dauzkat, eta ingo duena, oliba olio txorrota bat, honi gatza botako diot, irin pixka bat gainetik bakarrik, eta ingo dituguna da gorritu ingo ditugu. Gorritu gixau normal bat izango azan moduen. Gorrituko ditugu, aterako ditugu, gero barazki hauek erabilingo ditugu noski,
botako ditugu hemen, pixkat erregozi, prozedura izango zen, izatza, oi askoa saltzan, ero beste, ero untxia saltzan iten dugun, berdina. Hemen aldatzen da pixkat, ikusten duzu ze aparra botatzen nahi zaigun, ez? Hori kendu diogu. Eta normalian, nik untxia beti kontsidera izan dut haragi zuri bezala, ez? Baina, honen kolori eta bai, zigorrak esaten dau, iluntxu hau dela, berez, ez dakit haragi gorri moruan edo hori deitxuleiken, baina bai, ez? Azkenean da, askoz begi hartxu haua eta ezin da konparatu. Bai, nik uste dut gero, bai jartzen du, irakurri duanan inguruan, haragi garbia koipe gutxikoa dela, orduan nik uste dut hor bai, kolorean ez eta gorriska izan haragi zuria dela, eta esan dakoa, osasuntxua, eta saltzen dutena da dana hori, antza, ez dago aztegirik, ero ez dago, izatutakoa da. Bueno, eta legun eistari hon bat bai aukitzen bozu, igual, erbiren bat edo, emon gotzu. Beitu, Vietnamen egona zenian, ekitzu ezagun zenan? Arratoiak. Eta nik petzaten arratoiak hemen badauz, baina, hone baina badauka, seguru. Arrazoia daukotzu. Baina, merkatutan eta, hor, Mekongeko deltan egon ginean, basauzen olako untxi txikitxo batzuko lan asalbarik eta zien txiki-txikitxuak. Eta nik esan dut, horrek ze die? Eta esan, horrek die arratoiak. Baina, arratoiak ez kalietan eta ibiltzen dienak. Hone daukie gero... Aztegietakoak, jasteko? Aztegietakoak besta. Eizatutakoak? Egoten zien, olako arroz landatan eta, hor egoten zin arratoiak. Beraz, arratoi horreik bakarrik jaten zaben arroza. Eta eurentzako zan, delikatesen bat. Bai, kilogramua zen 5-6 eurotara. Eta hango pedaienako garestia, ez? Eurendako garestia, bai. Adibidez, txerrixa, oiaskua, txala, bazan, bat eta 2 euron artean. Beraz, arratoia jatia bertan zan, luxu bat. Eta... Untxixak emoten zabien, baina, behitxu. Patrik, galdera hau bota behar dizut. Probatu zenuen? Ez nauen probau. Ez nauen probau, aukerarik ez nauen auki, baina bestela ez nauen aukiko ingo arazorik hori probatzeko. Eta prestatu ere zendun ikusi zenuena, saltzeko ja, hori, arategi batean, ero kanpoan merkatuan. Bai, merkatu baten, erakutziko zut argazkixan. Eta gero lan zalantza bat, etortzen gatzuna burura, hola, eizatutako animalixekin eta, zuk nik bi aukera emoten botzut, bat aukeratu duzu. Bat, barazki jalia izan, edo jaten dozun animalixa dana, zuk eizatu duzu hil azalakendu da garbitxo. Da nik pentsatot, jende pila batek aukeratuko zauela bakarrik barazkiak eta jatia. Ez? Olen, zuk hilin bihar badozu azalakendu da dana? Bueno, baina hortara, nik uste dut horrekin hasiko ginen, ez? Orain gaur egun, dakigu, jarriko balikukete, bada errezagoa, eta ez? Baina hori be lana da, Barazki jalia izatea ere, hortua atara behar dozu, landu behar da. Bai, egia da, gero jendeari... Konta usuek, etxean, ze iritzen daukotzu. Jendeari esaten diozu askotan hori, ez? Nik etxean, baserrian beti ezagutu dut, oiuak hiltzia, lumatzia, ezagutu dut untxia hiltzea, azalak entzea, ero arkumea, ero txerria eta hori. Eta kanpoko jentia etortzen zanean, ikusten zuenean hori, pixkat atzera iten ziola, ez? Orduan, ez da berdina hori, erozuk esaten da, ez? Porru bat hartu, atara, garbitu eta arabili. Alde hortatik, agian bai. Agian barazki jale gehiago bingo ziren. Baina egisa da, gero, zuk ikustu duzula horan aragisa garbi, bagolako, arategixetan, supermerkatutan eta, baina aragisa arraina da jaten duguna be, hortik dator, beraz, zuk behitzen bozu, jakingo zu da, igual aprezia bingo zu gehiago, nudu datorren. Beraz, hor, botatzen dut zuegu bai zue galdera, da ber zue... Zu barazki jale ordan egingo zinen, Patri? Nik pentsatot ezetz. Osa, ni barazkixak askoz begeixau jango nitxun. Osa, ezkenean, egunerokotasunien, elintzen joango hor, Bilboko mendixetara ez dakiz izatzera. Baina, eskaten importako, Arraina. Arraina, etxeko untxixak eta... Goziaren arabera, hori guk zenbat aldiz esan dugu, txangurrua jantzuen aurreneko persona, ze gozea, balore izan behar esan zuen, txangurro bat hartu eta... hau jango iat, eta gaina gordini jango zuen seguruenik. Zuen harrapatuko zuen, da euskaloko sinatu du. Horrenako zenba gauzak gero deskubritu dien, benetako manjarrak direla, baina horrena angula atzu jantzituenak, gozea hundia zeukan benetan,
Hoixe bai. Handia. Bueno, nik hemen batzuek gustatzen zaie irinetik ondo pasatzia, eta hori nik pixkat gainetik botatzen diet, eta azken ingo duna da hori. Olio bero-beroa daukagunean, gorritu egingo ditugu. Gero atera, eta hori itxatzita geratu zaigun sustantzi guztia, hemengo barazki hauekin atarako du. Hemen bitartean, ardoa murrizten dago, aparrak kendu diogu, onja dagoeneko lan apart txiki pixkat besterik ez du ateratzen, eta errezatearekin jarrituko du. Gaur guarnizio ezberdinan jarri zuet, sekul ez dut intxaurien eroin arte uste dut, hau garai batean asko eramate zan, tipula txakin da holan pixka salteatu eta labean bukatzeana, eta egia da horako eizarekin da saltzan da ondo geratzen den zerbait dela. Orduan, gaur beste aukera bat, baina nahi izan ezkero patata batzuk, ilar batzuk, asenario posketa batzuk, Ez danakin ondo joango da. Normedaen eskura geratzen hori. Eta holan bakarrik, arroz pixka batekin iri, holan gauzak saltzak eta eramaten da benean, gustetan jat, patata puriakin, arroz apurtxo batekin, ez, gero, saltzakin itxeko lako nahaste hori. Bai. Zigorrek, ardaua erabili dau, bakizue bere sukaldaritzan bebai, patxarra bebai asko erabiltzen dauela, eta, alkola erabiltziana oso ohikoa da gastronomia munduan eta sukaldaritzan, ez hemen txorienen itxen dugu. Ohikoenan nik pentsatzen dut igual ardoa izango dela, gixatuentzako, baina, garagardua eta sagardaua eta beste likor batzuk bai. Kulturan arabera, sagardua edozein eta gustuen arabera, eta egia da bai daudela, ardo mota batzuk, jaki batzuekin hobeto geratzen dienak, ez? Niri oin bertan burura arrei bat prestatzen duan garaian ero, ez zait sekula burura etortzen, ardau gorri bat, ero hemen beltzero erabile duna, ez? Normalean hor, txakoli bat, ardo zuri bat erabiliko benuke, ez? Eta beltzak eta horrelak gehiago dira, ez? Aragia eta horrelakoa. Hoi askoa eta nik gehiago txuriarekin, garagarroarekin, zagarroarekin ere bai. Eta hor, badaude batzuk, ez? Dauzkagula, identifikatuta jakin mota batzuekin, ez? Nik pentsatzen dela, igual, holan simpliena, izango dela, aragi zuriak, ardo zuriarekin edo edari zuriekin, ez, garagardua edo sagardaua, eta gero ardo beltza bai, eizarako eta aragi holan... Aragi intentsu, zapore intentsua. Eta azkenean zapore horrek azpimarratzeko, ez? Bai, hor betikoa, ontzeko da hau, eta hemen, behin baino gehiotan aipatu dugula. Batzuei oraindik ematen dio pixat erreparo pixat, ez? Kozinatu behar duzunean zerbait ardoarekin eta umeak tartean badaude, eta umei, alkohol guztia egia da ez dela dena lurruntzen. Nik uste nuen beti lehen, euneko lurruntzen zala, zerbait gelditzen da, baina ez pentsa oartzeatik... Ez moskortzeko morukoa ez da gauzea. Ez da. Hori askotan pasatzen da, alkohola bebai erabiltzen da flambeatzeko, likore bat olan botatzen dozuenian intentsua dela, botatzen dozue, eta gero sua emon bijako, hori flambeatzia da, eta gero, olako postrietarako eta bizkotxo moskorrak eta itxeko. Hori igual umiei emon da, ze hor ez da bapel urruntzen, eta hor alkolak, hor jarraitzen dau, beraz igual olako gauza bat umientzako ez da aproposena. Nik itxen hauen olako, bakizu gaieta tarta, hori gaieta eta txokolate tarta? Bai. Amaman gaieta tarta edo ditzen dana. Hor, txikitan, urte betezetan eta asko itxen zen gauza bada. Bai. Eta hor berez gaietak bustitzen die esnetan eta patxarretan. Orduan, umientzako itxen bozue, hori, estan ez lurruntzen, esnetan bakarrik da. Ero inalduz, patxar hori lehenengo lurrundu. Lapiko batean hau bezala jarri, eta eman irakin aldi bat, zua ematen diozue, horrekin alkola ekutzen duzuenean zua itzaltzen dela, jakintzen diozue, eta gero esnearekin eroen hasi, eta alde hortatik, aukera badaude, baina beti behar duzuena da, salto indizu. Erbia. Euli batek. Eulia izan da. Erbia rebelde etorri da, ikusten duzue, sukalde berria daukagu, labe berria daukagu, oskailu berria daukagu, eta, egia da, hau gaztentzako ekarri duten indukzioa da, biztaz ondo ibili behar da, baina, kozinatzea tresneria berriaekin benietan plazerra dela. Eta ni beti izan duten nire ametsa, zein? Bi atetako frigorifiko bat. Bai. Oskailu bat olan horrek pelikula Amerikarretan eta ikusten zienak, behitu. Hori nire beti gustau izan da, hemen txoriene beti nire ametsak betetzen. Azkenean ikustut, hori beti izan dut, olako oskailu dauzkate, zean, ikusten dituzu esnea eraten, zukua eraten,
2 litroko garrafa gero zer, Bai, 5 litroko klon. Zure Durangoko etxien hori ez da kabitzen. Ez da gabitzen, ez. Ez da kabitzen. Ez. Gure etxean olako kontuk eta guk, bueno, eta gu etxean lau garelako, baina hori gure amak zenbat aldiz zaten du. Gaur egun, erosketak egiten dago, eta ez dago prestatua bakarri bizi garen entzako. Ni ama ez dago, nik litroko esne potella batekin gehiegi da. Ja. Niretzako ez dut behar horren beste. Eta berdina da, oin, bueno, arrautzak urte batzuk badira dozena herria eta saltzen dara, baina garai batean dozena saltzen zen. Claro, zelen familixak eta, azkenien haundixak ziren, da... Hori da. Bai, 4-5 pertsonakoak edo minimo izeten ziren. Baina aldatu da hortan. Bai, aldatzen da. Bueno, alkolakin eta errezeteakin jarraitzu beso, gure bai, ez, olio pixka botako diot, ze egia da, dena zurgatu diala, eta hemen itxatzi da geratu den guzti hau altzatu ingo dugu. Betxu, hau orduan ez da erabiltzen bakarrik marinatzeko, baizik eta kosinatzeko erabiliko dugu. Hemen txorienen, denboraldi berrixa, baina jarraitzen dugu jasangarritasunakin eta dana aprobetxatzen. Batzuk esaten dute, nahi izaten dute aldatzea, ardo hau ez dute erabiltzen, marinatzeko erabiltzen dana, barazkiak erdiak agian bai, esaten dute, indar gehiagia daugatela. Nik beti irabelitzan ditut. Eta, bueno, egintzazu etxean, probatu, txorienabilduaite.eus, idatzi guri, bueno, nahi du zuen eritzia eta jasotzen jarraitzea, idatzi guzue zuen proposamena, gustoko dituzuenak, ez gustoko dituzuenak, eta gu beti erantzuten du, beraz, mesez, idatzi. Hori da. Egintzazu proba. Eta alkohola holan erabiltzeko beste moduren bat, okurretzen gatzu gastronomia aldetik? Guk, bai egiten da, egiten zen gare batean, segun zeri, postre batzuei, hori lehen esan du, baina baita gainean botatzia flanbeatutako zerbait, guk eukin genduen, nolako esne torrada bat egiten genduen, ero laranja patxarra berotzen genduen, eta zerbitzatzen zen zuarekin. Holako bat bai. Eta alkohola nun gehiago. Esan dugu, flanbeatu, maseratu, moskortu, saltxakein, bizkotxuak eta moskortu, eta nik beste bat ekartzen dut, beste ez da ideia bat olan jendea emateko, baina badauz batzuk gominolak itxen dauela. Alkoholakin? Gozo gintzan, bai, holan hartzitxurakuak, eta horrekin moskortzen omen dia. Hau ez da ideia bat gure txorien eta rentzat. Baina, festivaletan... Irakurri, bai. Ba, ez serio, eta hori egia da, dala olako gominola normal bat, gominola tartu, bai, hartzitxurakua, da horre esatotzie, boska eta limoizukua. Eta egun batetik bestera etxean utzi hori, eta zurgatu egiten du, ez? Erosi aldozu, ja batzuk prestauta etortzen diesenak. Baina bestela etxean be inzaike. Nik entzun dut olako zerbait horrek hartu, eta ontzen guk hemen ez, piku pasa batzuk, gero mas pasa batzuk jartzen dituzun moduan, patxarretan, egiten dute zurgatu. Gominola hori, jendeak egiten du hori, gehi olako edari energetikoa botatzen zioten baita. Nik irakurri nuen. Nik irakurri dut, ez dut inoiz probau, irakurri dut, festivaletan, karo, zuk ezin dozu kanpotik alkola eruen. Orduan jendeak itxen dagoena da, orako gominola inusiente batzuk eruen poltzuen, eta horrekin moskortzen da. Eta hori jendean festivaletakoak ja, ez dakite hori jakingo dute hori, ez? Ni petzetot ez. Batean, berroi urteko... Igual ontxe gabi sekretua kontatzen. Berroi urteko, kuadrilla bat, eta gominola pilatekin, ezke... Bere urte betetzea, dira. Bueno, berrogei urtekoek aukiko da festivaletako kubatik ordaintzeko dirue. Igual, hogeikuek ez. Gentia, neko miserablea da batzutan. Bai. Bueno, ez dakizema balio duen olako festival horietan garestiak izango dira trauak, ez? Bai, izaten dira. Jefe, bai, ez? Oso, bai, gure jefia da niko aditu olako kontutan, eta bai, ez esan du. Bai, izaten dira. Baitu. Bai, hemen txorienen aurrezteko modu bat proposatzen dut zuego. Bueno, untxixakin jarraituko, erbixakin markatu. Bai, hemen pixka terregozi ditugu hauek, eta oin, bueno, ningo duna da, untxia berriro barrura sartu, bere ur guzti hauekin, eta oin bai, temperatura igoko diot, eta patxarra botako diogu. Oso ondo. Patxarra lurrundu, eta ero ardoa. Berez, darama, ardaua eta patxarra. Bai, biak. Danak. Gora bihotzak. Baina dana lurrundu eta da, patri. Bai. Ondu, no? Zapore, mango dio. Baiet. Venga, tak. Pipi egiten duenek, esaten du, bota beldur gabe. Hori da, alaitxas, alai dauelako da, bai, bota gixau. A ver, ointxe, badabil ja.
Ondo, eske bakitzue, tresnerixa berrixakin gabizela ontxe gure lehenengo programan da estrenaldia daukagula potentia da, gabiz ohitzen. Ondiak, gutxinaka tresnerixa honekin ikasten, ez da? Gure atzamarretara egin behar da, ezagutu egin behar gaituzte, honek oso modernoa dira, gaina gure ADN-arekin, eta bakarrik Patrik eta ni manipulatu alditugu, beste inok ezin dukutu hau, ekutzen badu ez da arrankatzen, ikusgarria gaina goizean galdetu ite dizu, ze moduz loin duzun, ze moduz eguna, imaginatzen zulako katxarro bat? Egungo die. Bueno, bai zera. Emoioz urte pare bada. Nire olakorik ez eman mesedez, Baina, ingo duena da, hau. Hartu, eta kipulak garbitzen goaz. Kipula txikiak, eta ez baitu aurkitzen, kipulatxak erabili. Berdin errezeta ondan. Eta hauek ingo itxula, sartaia, labean sartu behar dugu, orduan, izan dadila burdinezko sartai bat. Hona duka, gero silikon askolako helduleku bat, temperatura gehiagi sartzeko, baina hau labean sartu alda. Ez dugu temperatura handien sartuko, hau egongo da, 125 gradutara, 21 minutu, bigundu arte bertan, baina komeni da ez sartu mesedez, heldulekua, ero olako lapiko bat, plastikozkoa duena. Hau plastiko ez da, silikona da, eta gaina labean sartu da aldan berezi horietako, bale? Edo, bueno, imaginatzen dut bai, etxien espadukotzuarako sartairik, zeramikasko gopor baten, edo, sartu zeikela gure platera, da... Zaurra, zinio txikixi izango da orduan? Sartai ez dut ikusten osa hundixe? Kipula da, lagungarria da, Patri. Betuan. Lagungarria. Erdia daukagula hemen, eta behira zelako, hemen bi hau bakarrik erdixa da. Hau erdia da bakarrik. Bi lagunentzako badaukagu hemen. Imaginatzen zuen, tamainia. Honek beldurra mata izu. Honi tiro intziona faiatzea zaila, korrin duzu, baina... Bueno, hau, jetxiko dut, utziko dut 5-10 minutu hemen pixkat gehiago lurruntzen, eta ero, saldarekin, bustiko bien bitartean, kipula hauek zuritzen gungo, Buelten gara berriro ere, dagoeneko lurrundu zaigu oraindik gehiago ardo beltza, eta orain, haragi salda batekin, ero urarekin nahi baduzu, daukazuen eskura, estalingo dugu, eta esan dakoa, hau, lapiko azkarrean egiten baduzue, 50 minutu gutxienez beharko ditu. Eta bestela holan zu motelean ordu terditik gora. Hau bakizue, noizean behin begiratu, eta piguna dagoen arte, utzi hor, poliki, plo, hori bai, taparekin, bestela lurruntzen jungo zan ura denbora guztian, eta ura gehitzen jun barko ginen. Hemen bitartean, indituenak, gure kipulatxoak zuritu, pixkat gorritu ingo ditu gaurrena, zu bizian, oliba olio pixkatekin, eta ero labean bukatuko ditu gurin pixkatekin horre gozatzeko. Zelako ondo. Hori, Europako gastronomian eta, Europa zentroko gastronomia eta asko erabiltzen den gauza bada, ez da? Holan tipulatxuak osorik eta jartza dituzte? Bai. Eta nik ustez, nik normalean hau tipulatxakin gehiago egin ditut, baina egia da, honek tipulatxikitxoak eta gero eta gehiago guztitu gure komerzioetan daulakoetan, da erabilitzazu eta holan osori jateko holan pixkat erregosita, benetan goxua dira, eta batez ere, saltza kontui eta laguntzeko holan lagungarri moduan oso goxua geratzen dira. Eta ez dela hauek egin, eta holako pure bat, kipula bai, beste joku ematen du kipula, nik kipula gabe ez dakit bizitzen. Niri gustatzen bat pila bat, honek, ospinetan datozen tipulak. Txikixak, horrek. Txikixak, honek, izan dira txiki-txikixak, eta baino gehixautan, gustatu izan jat, etxean itxia, baina eskain txikinak ezin di aurkitzu. Nik behintzat ez ditut aurkitzen, hain txikixak, Olako tamaina honetakoak bai, eta egoten di horan ospinetako tipulak izaten dira haundixauak. Baina hori, holan txikitxo egorienak. Egia, txikiak, tipula... Igual, fabriketara bidatze itxuste zuzenien ospinetakoak itxeko, eta ja... Mota berezi bat izan behar da, nik uste dut izango da mota berezi bat, eta horiek erabiltzea itxustela hortarako, baina nik uste dut izango dela barietate bat, holako txikiak egiten dira. Gizakietan badaude, barietate txikia egiten dutenak, eta badaude, varietatea handiagoak egiten dituztenak, baina hortan ere badaude. Bueno, hauek horritzen goitxo pixkat, labea esan dagoa, 125 gradu, 120 gradutan, eta honek ero beharko du, boixe, 21 minutu, ero labean, azkenean han bukatu ingo da. Oso ondo. Eta, bueno, gaur, oporretatik bueltatzen gara, ez dakizue bai opor goxuak aukitzu zuen, kontatuko zazue imeian, baina, bueno, ingo berba,
Ze igual datorren urtera begira edo bueno, astebururen batolan libra ukitzen bozue ze oporrak asko botatzen dozue faltan, badu liburu bat argitaratu dana, deitzen da Euskal Herria furgonetaz. Bikote batek argitaratu dau, Arkaitz Apalategi eta Nagore Lizarraldek, eta bertan, igual hori zutako ondo torriko jatzen, ez? Furgonetakin da autokarabanakin, 25 ibilbide desberdin Euskal Herri osoan zier. A ber, holakoa gu ja, ni beti izan naiz furgoneteroa. Nik uste dut, ja aurreneko kotxi holan kotxoi batekin atzian izan nuela, 21 urtekin, 22 urtekin, eta beti biltzen ginen, bendian ziar da hor, da loiten atzekaldian, eta hortik, evoluzionatzen joan ginen, adinarekin, ja lehen, erosin tokitan loiten gendun, gero, ja, jungara bizkat, hobetzen. Erosotasuna eta hori urtietan zier aldatzen da. Eta, hori, holan izaten da, kotxe bat, koltsoi batekin. Gero furgoneta, koltsoiarekin baita, atzean. Zukalde txikitsu bat, eta hola. Gero furgoneta hauek, ja, tetxu altzatzen dana, zukaldia daukala, holako. Gero ja, familia izaten duzu. Orduan, hoi egiteko tetrisen bartuzu. Umen zilitak kendu, ez da egitea. Orduan evoluzioa ze izatea, autokarabanera pasatzea. Eta autokarabana eta gero ze izaten da, urte batzuk umeekin, gero ume popatik hartzea bialtzen zaitu oportan joten zen bakoizian, eta gero berriz txikitzen hasten za, autokarabana handiegia da, kanperrera pasatzen za, eta gero ia hoteleta. Uste dute, ez da, oraindik ere pasa hortara, baina holako zerbait izango den sentsazioa daukat. Bai, ez dakit, ni badakizu, inoiz ez nazela furgonetan ibili, eta ontxe oso modan dau nire kuadrien eta bai, bikote pila batek erosten dabe, hori furgonetia, azten di kanperizatzen, da oporak, da, nik uste dut, hori oso modan dauela, oso erromantizauta be bai, ni beti aputxo bat kontrakuenaz. Apurat pijatxo ez dakit. Baina ezkenik, behitu, esate hostie, baina badakizu ze, altzauzeike gurosun lekuan da, gurosun biztekin. Bakizu nun geixau? Kako txartean. Hotel baten. Mese. Eta zuan lasai zudenena. Tok, bai. Ez gizare sozialetan. Logela zerbitzua. Logela zerbitzua, zuk eskatu dezulako izango da. Baina... Goizetan juten dia garbitzen, ez? Hombre, baina goizetan zu kanpuen egoten zara. Normalian. Edo jarri zeike, ez etorteko edo berandu etorteko. Claro. Eta jendeak ezaten dau, zuk sare sozialetan ere ikusten dozu, behitxu hau furgonetiakin ibili da, ez dakize ondartzatan da, behitxu zelako egun sentixakin, hori ez? Esnatu dan, baina geixenok egoten di hor, supermerkatuko parkin baten, fideo sopa bat sobreku ajaten zila baten. A ber, ez da txuri ez beltz. Niri ez tosti arrapeuko furgoneta baten, hori... Patri, ez da txuri ez beltz. Ez da txuri. Egia da, bitxu, hortan aldatu da, arautegi aldatu da, eta gero egia da, herri batetik bestera moldatzen dela, baina zuk zure furgone autokarabana berez aparkatu alduzu, espadu jartzen kontrakoa, nahi duzun tokian. Beste gauza bada, akanpatzia, toldu bateatzia, mailak ateratzea, eta hori ez, zure kotxiakin juten za, zure kotxia, nahi duzun tokian aparkatzen zu, eta kotxian loin dezakezu. Barruan egiten duzuna berdin zaia. Ezin dana, batzuk egiten dutena, hori autokarabanakin, ez dakit ze ondartzatako parkinera, mailatara, toldu batara, 2 partzela okupatu, hori ezin da egin. Baina bertan, hartu eta eta kozinatu eta janain barruan egiten duzuna, berdin da. Orduan, bai, arautegi batzu daude, badaude toki bereziak hortarako, eta gu oin hilabete Pirineotan nola nibili gara, autokarabanakin, kanpinetan ez hartu garaz, azkenean umeak eta dauzkagu, eta piztina eta gustatzen zaie. Eta autokarabana gainera hori, kanpinen zauz, komuna baukotzu. Eta autokarabana baita? Ez, autokarabanan bai, furgoneta batzutan. Ez, horretan, ez, ni horre saltze itxusten hori besti hoitxik egitakok. Hau labera doa, ma bostu behin minutu. Labia, bitu autokarabanan eria laberik ez dauka, baina sopletia daukat. Eta ez dakit, ze pizza egitxuan anik. Labera, eta esan dakoa, 15 minutu honek, ordu berrogeiero. Prest da honean, aragia xamurra honean, aragia atara ingo dugu, saltza birrindu, iragazi, berriro saltzarekin erbia jarri, tipulatxoak sartu, eta jan. Hemen daukagu gure erbia, dagoeneko, bigundu esan behar nuen, baina gehiegi ez da bigundu, eta hoin horixe, saltza pasatu duguna, iragaziko du, eta erokipulatxoekin, zerbitze besterik ez daukagu. Ikustu zu, honek sustantzia badauka saltza honek. Distira be bai, Distira. Politxa da. Ostra, Bilboko jaietan, Patri, bai? Iara sukaldari honekin egotia bezalakorik ez dago. Zer akutzi dut zuen?
erakutsi hostia, egon nintzen Beñat Ormaetxea eta Sergio Ortiz de Zaratekin, eta egin genituen sukalki bat, sukalkia. Egin txalmasaiak, saltzan, eta saltzari gero bukaeran, egin zuten, Beñat egin zuen olako almibar bat. Almibarra, ura eta azukrea. Karamelatu zanean, ja pixkatolan gorriska zeuenean, hartu eta horri ospina botazion. Eta hori saltzari botazion, eta eman zion olako gazigozo puntu bat. Olako brillo polit bat eta itxura bat, eta xaporea mundiala. Beti ikasten dela zerbait. Eta egia da, jentea, txundituta geratu zen, itxura zen, hori, txapelketako, gero sukalki txapelketa egon zen, egun batzutara, eta esan, aurkeztu bagendun, guk hemen 200 lagunendako prestatu dugun sukalki hau. Dia abantaiaz jokatzea, sukaldi profesionalak zaie, hori ez dakite, igual txapelketetan edo utziko zuen. Baina, nik proposatzen dut, errezeta hori, txalmasaiak itxen dozun urrengoan hemen txorien, detai horrekin itxia, ez? Hori enua ekartzen, beste bat ekarri dut, nik egin nuena, niri beste errezeta bat utzi ziaten egiten. Gure lankide bat, agian azarratuko da, baina oso, baina benetan oso gozoa eta denak dastatu zuten, eta esan zuten ikusgarria. Gaur egun 200 lagun dauden tokian, zu badakizu, hainbat eta hainbat horietako barazki jale. Pila badauzela, bai. 15, suertatu ziren, 15, 10. Eta marmitako bat prestatu nien. Tofu marmitakoa. Patri, oso, aurreneko arrituan ni izan. Hau, Rizos, nire lagun Inigo Lezaune pasartu zian, bera Leioako Ostalaritza Eskolan irakaslea da, eta ni beraekin bakira bereten suertatu nintzen, da sukaldaria handia. Eta bera koloko gauzak, bauzka laguna, barazki jalak eta egiten ditu lan. Eta bera entzunion ematen, marmitako bat egin tofuarekin. Rizos, mesedes. Eta, esan nio, deitu nion, Ini, zelan nintzen duen hau, da, behitu, marmitako normal bat ingoa zen duen, patata da hori. Baina tofuak zapore pixkat izateko, egin nuen lehenengo sartaian gorritu, alde guztietatik. Eta hori marinatzen sartu nuen gero etxean euken, espezia, soja, siratza, pixka, pikantea. Esan minotzun, tofua igual, algaren bat edo sartzen botza, zube bai, itxaso zapori hemen gotza edo. Inituen, patatak inituen algarekin. Konbuan eukan, eta han sartu nuen, eta horrek eman zion olako itxaso zaporea, eta probatu zuten, aurrena danak entzuten, zer da hori? Tofu marmitakoa. Beraz, txorienera ekarriko zuen, errezetea? Hori ekarri behar dut. Osondo? Hori ekarri behar dut, bestea baita, Nik bai, beste saltzia eskertuko notzun. Apurat haunkez, orekatzeko ero gure... Gin eta jan, ez da? Hori da, gure lagunentzako. Baina, esate izuet, errezeta hori egin behar dut, eta benetan oso goxua zegoela. Saltza dena erabiliko du, orduan hartu, zu emango diot honi, eta honek behar duena da hori, irekin aldi bat, gero kipulatxoa sartuko izkiot, eta, Patri, aurreratu duzu, zein izango da txorineko zure aurtengo denboraldiko lehen errezeta? Neria zuk esan dozu, holan, esaten zotzuela, udan, biezula zehose tropikalagoa, ero. Bai. Nik ekarri ditut brotxeta batzuk, ananakin. Eta eragin moduan, hango Filipinasko arratoi hori? Filipinasko arratoia ez, Vietnameko arratoia ez dut ekarri, baina Ameriketako indio jarra ekarri dut, beraz, segitxun ikusiko zuen. Tropika. Txura errauka. Patataz txikitsuak emoten dago, Bai. Hemen, batzuek nahi izateut igual pixkat kolore iunxi hau ematea, txokolatea botaldi dugu, eta txokolatearekin gozatu ingo genuke, eta kolorea ere aldatuko genioke, eta esan dakoa, lehen esan duzuan hori, karamelo hori beinatek eta botaziotena karriei, hemen gozo puntu batek kalterik ez dio egiten honi, Orduan, kipulatxo bat, eta beste bat, hemen. Zelako fina, zelako politxa. Bai, eta betiko errezeta bat, hau da bai, betiko ez, gixatua. Betiko gixatu bat, goxo, erbiarekin gaurkoan, txorien azteko. Hau, ziko dugu hemen, dastatuko dugu, eta Patriren errezetaren osagaiak hemen listo dauzkagunez, jan eta zeiuan bertan gara. Mostuko estazu zatitxo bat?
Viteli, mesedez. Hau, Umie moruen. Hau, lehen egon gara hitz egiten hemen, jon daukagu lantaldean, eta izata uste. Eta hitz egiten da, egia da, erbia pixat, lehorra dala, konparatzen modu pixat, basurdearekin ero, zaporea eta guzua dauka, baina lehor xamarra da. Aukeran, animali horre bete lumaduneak... Zaporia oso goxua, Oso ona. Gixatu bat, betiko gixatu bat. Ba, nik ontsi ingotu bai aragisakin, baina ez gixatu bat, ingoitxut brotxeta batzuk. Eta die indioiar eta anana brotxetak. Kontako dut, saralingoten hemen buelta itxan dugun bitartean. Lehenengo indioiarra mokadutxo baten tamainako zatitan moztuko dugu eta gupor baten jarriko oliba olixuaz eta belaeru zaintxuekin. Gero bitartean piperrak eta anana karratutan moztuko eta tipula juliana eran, eta sotza handi batzukin brotxetak ingoitxugu, indioiarra, anana, baraskisak eta tomate txerri batzukin. Gero plantxan kosinauko alde guztixetatik eta zerbitzauko jogur saltxa batekin. Niko duguna, hori, berakatzakin, jogurrakin, da bueno. Askar, orduan. Hau bai da, harinagoa, esan dezagun lehen jantuguna baino. Bai, azkenean, eta bueno, egisa da, uda aldian eta barbakoa itxia, ez dakizu dala, gauza bat, ez dakit, politxa, oikua, eta honek, arrakasta izaten dau. Egia da, lehen, ez da inigo eratzen az, obeti kuadriakoekin barbakoa, ero parrian, txingarretan zerbait eitera joaten ginenean, Euskal Herrian oso basikoa gara eta oso klasikoa. Txoixua, zaieskia, oiaskua erolan pixkat, eta gauza gutxik gehiago. Gaur egun egia da, ni holan behiratze gustatzen zai juten naizenean, da holako mendian, askotan aurkitzen naiz holako tokietatik pasatzen naiz, eta ja jende ikusi du da hori, barazkiak, brotxetak eta hori, ze brotxetak eindako asaltzen dituzte, baina etxean eitea ze baino errazagoa da, baina zu nahi dituzun osagaiakin jendeak hauntxe gaitxe ditzu, aluminiozko paper baten bildulan patata bat eta jarri, ez dakit, zeholan gauza, profesionalak benetan, baina bai, nigo goratzen asko, kuadriakin eta joten ginean hor, kanpansarrera, gaztetan, txistorra pare bat erosi. Jarretxe ireki behar dute berriokan bazarrekoa. Konpontzen ikusi dut, bai, nik konpontzen ikusi dut, bai. Pena ematen zean, ikustea bakarrikan bazterrian beti itxita eta ez da zer da zon moduen. Lekoa hona da. Bai, lekoa oso hona da. Eta ara orduan, joten zineten parrilla txingarretan. Parrilla hori, supermerkatura joan arategira, txistorra 2 edo 3, ogi apurtxo bat, garagardo batzu da han ematen ginen atzaldia. Eta txistorrekin bakarrik, txistorrakin eta hamburguesak bai asko itxen gituen. A ber, hori 20 urtetan daulan gazti ginenean. Ontxe igual... gutxi. Hori, etzi. Ontxe txuleta pare bat, ez dakize bai eramaten dugu baina lehen, beti, txistorra, eta... Nik olakotan jendeari esango txuleta espadekizu ondo prestatzen, aukeran, ze kostatuko zaizuenakin txuleta bat, hobeto indioiarra, ero iaskua, ero olako zerbait eramaten zuen, nahiko merkeagoa dala, eta normalen emaitza beti antzekoa izaten da, txuleta batekin, pasatzen bazaret, Pena bat izango da, ez dakitzen bat ordainduko zen duten beragatik, eta gero esango dizute, gaina badakizu beti kritikoa daude, kuadrian, denak ulertzen dute denetik. Ze hau gutxi gehi egin zaizu, pasain zaizu, zeharak da hau... Gero batean bateko bai, kuadrian eta joten zerenian olako barbakoak eta itxera, da igual, ez dakit bateko ez dauka esperientziarik, jateko bai, baina prestatzeko ez. Eta pentsatzen dago ez dara, barbakoa piztia, eta hor jartzen dago eragixata esatu oso. Bai. Mutiko, lasai. Eta era mobiari esan, egintzasun bizez. Hori da. Ez, hori, pazientzia bihar dut, eta horregatxik izaten dira planak atxeginako lan famili xanta lagunen artean, ze, hori, sua pizten da bitartien, berba itxen dozu, da ondo pasatzen dozu. Gure indioiarra, espezekin, da oliba olioekin, da gatzakin, piperoltza bai, botako zapurtxo bat, eta hor utziko, ontzen. 5 minutu. Bitartean zein gau, honek, karratutan moztu, piperrak, bai piper gorrixa, piper berria, tipuleta edo tipula juliana eran, eta gero anana, hau aukeran, Osa, batzuk esango da, anana pizzan esa gustatzen da, aragisakin besta, bakarrik postrerako gustatzen da, postrerako, eta baina nik karratutxo txikitan bebai botako zatu orduan. Egia esan indioiarrakin oiaskoarekin anana nahiko klasikoa bada zerbait ez da, arraroa den zerbait, eta hemen barazkiak, Patrek esan, hauek erabilitu moduan, baina kuiatxoa, alberginia,
txampiñoi batzuk, nahi zuena jarri alduzue, baina, bueno, ondo egoten da, eta holan, bueno, jaki osoa lortuko genuke, ez? Barazkia, proteinak. Eta indio jarrataz ez da, indio jarra, ez da, Indiatik ekarrita, Ameriketatik ekarrita, gizu, orduan, India deskubritu zutela uste zuten, eta horregatik izena, gure indabak ere, Indiako babak, indiabak ere... izena hori. Bai, indiabak, ero babarrunak, urrutiko babak, baba urrunak. Horti datoz, indiabak die Indiako babak. Babak hemen bagen euskan, baina gure betiko baba baltza hori handia hoa, baina gero ekarri zituztenean gure oin esautzeitugun babarrunak eta bazien indiabak, Indiako babak, eta hau berdina, ekarriko zuten handik indio jarra, eta esan, ze zarda hau. Bueno, oiuan antzekua da, luma dauzka, egan, egiten du, jendeak uste du ez duela egiten, egaldi motzak, baina, 30 metro eta itxeitua, askar eta pixkat alturan, eta zuaitzetan egoten dira, jendeak uste egia da, parketan da holan lasai, baina aste honetan botako dute azkeneko txiloek grabatu genduena, Txekian eta parke batean ikusi genituen, eta zuaitzetan, jendeak zo, hola, zuaitzetan, egoten dira, egan egiten dute, eta, bueno, holakoak izaten ditu. Bitxu, nik indio jarra, oiuakin konparauta izango zen lehen, untxixa eta erbixan arteko desberdintxasuna ez, tamainan, familia berdineko badie, baina tamainan nabari da desberdintxasuna, haundixa dela, saporian nik, igartzen dut ez, baina, hartzen bozu egisa da, oiasko paparra, eta indioiar paparra gehiago igual testurian lehorraua da indioiarra nire ustez, baina besta ez da holan sapores igertzen. Nik egia esan, gure etxean, erosten duanean gixauan egiten dut. Behin jolan gixauan iztarra ezurrak enduta, saltzen dute, aukera egoten da, zuen arategian joan, eskatu, eta gixauan prestatu da, oso xamurra geratzen da, erreziten den zerbait da, eta hori ikasi nuen, bitu, Lehioko, garik erakutsi ziren, Lehioko betiko ikastolan, egin dituen olako lanaldi denbora bat egon izanan ordezkatze bat egiten, eta nolan prestatzen zuten, eta holan kipula desentekin, eta oso goxu eratu zaten, gari, errezeta hau, lapurtu inbar dizut, eta gure etxeren emango dut, eta... Gero txorien erakarri. Bai, bitu, bakarriko. Hementxe, bitxu, ikuste dozue, ez daukala misteria hundirik bebai, guk brotxetak itxen jarraitzuko, piper gorri zati bat, aragisa, piper berdia, aragisa, tipula, aragisa, anana, eta bukatuko, beste piper batekin. Orden hau espaduzu egiten ez da ondo ateratzen, benetan apuntatu atara argazki bat. Beraz, ointxe, plantxan ingo ditugu, plantxa gehiago igoko, eta ingo ditugu, eta bueltan etorriko garaia, jogur saltxakin zerbitzatzera. Jogur saltxa, behin baino gehiagotan nindogu txorienen, hau simple izango da, berez, hemen dago jogur bat naturala, berakatza, zigorrak ez da, ez tostala musurik emango, bi berakatz hartu dutzat. Zuek ez posu nahi bat sartu, da horrekin nahiko. Gatza? Gero erbiataz kejatzen ziren, fuertia zerbait egin duela. Saltza honekin... Bakitzu, berakatza eta pikantia da olako gauzak niri bixi gustatzen jatela. Beraz, hemen gure jogur saltxa, eta hau indioiarakin eta oso ondo joango da ziur. Hemen txetapak enduko zat, eta behitxu zelako itxura ona daukaten gure brotxetek. Jarriko hemen txebi, eta ikusten dozuen bezala, desberdinan jarri dut, Gero tomatia bebai, lehen ez dutzu eta ipatu, baina txerri tomate bat bebai jarri dutzagu. Hemen txe jarriko itxugu 3, eta hemen txe, kontuz, 2. Eta brotxeten mundua joku asko moten duela, azkenean edozein osaia jarri aldu hor, garbi txerrikia, arraia erabile du, barazkiak, eta fruta da, baita, umeekin askotan nik behin baino baitan iten dut, fruta ezberdinak jarri, bere sartu, eta ero jogur saltza bat, baratxuri gabe noski, ero txokolate saltza bat. Hori, txokolate apurtxo batekin. Honek gure indioiar eta anana brotxetak. Hau, eskuarekin? Nik pentsatut baietz. Igual ingo holaxe. Guzti apur bat. Ez danak jogur aukitzeko. Zuk berakatza gustatzen gatzun, ez da? Holan eman, usaiagatik eta itxuragatik, ali olia.
Aliolia. Baina ez. Barrura. Txorienen gauza berdin jarraitzen dute. Bi errezeta egiten jarraitzen dugu. Aukera zabala. Eta, noski, hau erretzen. Bihar hemen izango, era? Haua erretzeko prest berriz. Biararte, agur! Agur!